Agirre zautu zendun kontu hori nun ezautu zendun Agirre? Zerien, New York? Parixen. Parixen. Agirre presidentia? Parixen. Sento dio. Eta zelan edo... Parixen baita Alberto Naindia, behakin eutezan beti, hori markinakua. Bai. Hori beti behakin eutezan. Baina horrek, gero horiek beti bilaude lana, horrek itezunen launu itezun lana. Zer modu Jose Diokin, Agirrekin, indakaritxagin, ze tratu... Bueno, guk zuekin bezala, oin zuekin bezala. Argazki asko da Parisen Agirrenak, Nire, Maria Angelesek badauka, ba? Bai, ikusten dauka. Bueno, guk gainera, anedota bat esan nion, Agirrei, zatiren gure eta perro txikua jan, eta egon zan delirando egon zan. Eta Agirre presidentia, nun ete da, gure Agirre presidentia. Eta hori esan nion, Agirrei, osea, behai, esan nionik. Eta gero gure aitzak, esan nion gure aitzak eta esan zen, baneginen, zuk hankia sartuko zen duran.